azpimarratu behar duguna da, zuek egindako lana, zuen konpromisoa, karo, emaitzak hor daude, baina emaitza horren atzean beti dago lana, beti dago eguneroko entrenamentua, hor daude gero lehiaketa ze zaila den, eta ze zaila den lortzea igoera hori. Nik egon nintzen Elgorriagaren kontrako azkenengo partido horretan, eta hor ikusi zen zelako urduritasuna zegoen eta zelako garrantzia zegoen hor. Baina lortu duzue. Beraz, zorionak, jakin bakila bazaudetela ja aurre denboraldia ja prestatzen, eta baina aurreko lehialdiko emaitzak azpimarratu nahiko genuke zoriondu eta eskerrak eman. Ze batzutan igual ez zarete edo ez gara oso kostienteak, baina zuen eskutan edo eskutan baino zuen oinetan dekozue herriari ilusioa bideratzeko aukera. Eta hori oso garrantzitsua da. Ze jende asko gure herrian dago zuek zer egiten duzuen ikusten. Eta zuek egiten duzuena alaitasuna ematen du herriari. Eta beraz horretaz ere kostienteak izan behar zarete. Eta alaitasunak sortzen direnean azpimarratu zuen lana, nola ez.